Begiak itxita. Imaginatu urotza burutikan bera, barrutikan, uri zoztua, txakra guzitatik pasatzen dela dena lasaitzeko. Eta zure txakra guztiakin banan itzein. Lehenengo txakra gorria, ohartu, saiatu sentitzen, orduntza gehiago saiatu, orduntza gehiago lortuko zu sentitzia, jarraitu hor begiak itxita, lehenengo txakran, ohartu, sentitzen zuna, eskerrak eman bere lana bikain iten dulako, eta zure zorioneako, beha jakingo du, ze tamaina, ze indarrauki, bere esku utzi, beha kontzientzia du. Bigarren txakra naranja, zilburran barin hor, barruan, pixka berosio. Berdin saiatu sentitzen. Saiatu, sentitu, ikusi, entzun, zen neurrikoa don, zen neurriraino iristen den zenbat espazio hartzen du. Eta bere esku utzi, zure zoriona dela eta behar jakingo dula, zen neurri hartu, zein indar hartu. Eskerrak eman bilana bikain iten dulako, zorion du. Hirugarren txakra, plexo solarra, saietxak eta elkartzen ube inbertitu hortan, barruan, bizkarrezurran alturan, kolore horikoa, saiatu sentitzen. Eta eskerrak eman belana bikain iten dulako. Beha jakingo du, zure zorioneako, ze tamaino eta ze indar badokion, kontzientziak erabakizala. Laugarren txakra, bihotzan, erdian aiga, kolore berdia, eskerrak eman, saiatu sentitzen, eskerrak eman, saiatu sentitzen, eskerrak eman. Eta beha jakingo du, zure zorioneako ze tamaino eta ze indar berdun. Osgarren txakra eztarrian, barruan, kolore urdina, saiatu sentitzen, ze espazio hartzen duen, ze neurrikoa duen, eta eskerrak eman, eta animatu zure zorioneako beak ikusiko neurri eta indar hoi hartzala, beak erabakizala. Seigarren txakra, hirugarren begian, erdian, garunan erdian. Seigarren txakra, glandula pinealai dagokiona, kolore violeta more antzekoa. Saiatu sentitzen, batzutan konturatuko za, piztu iten dela pineala, aktibatu iten da, ohartuko za, saiatu sentitzen, zen neurri hartzen duen, eta eskerrak emanaz, beak erabakizala zure zorioneako zen neurri eta zein darrekoa berdun. Zazpigarrena, pituitaria glandula dagokiona, barruan noan dikam, joiaia goikaldin, kolore indigoa urdin iluna omen. Saiatu sentitzen oire, piztu iten da, nagaritu iten da. Eta eskerrak emanaz beak erabakizala, zure zorioneako ze indar eta ze neurri berdun. Eta 8. txakra ja 40 zentimetrora, gora. Inguru hortan, kolore zuikua, imaginatu, garunak ez du ezberdintzen, benetan gertatzen edo ez, zuk imaginatu. Kolore zuia, eta hor, interesgarria, zure desioak, edo zure zerrenda, desioen zerrenda, errepikatzea nola baina, txakra zorioia piztu zula, horreon, eskerrak emana zure desioa ja bidian datu zalako.
eskerrik asko eta zure zerrendai presente euki. Eta sentitu ja, birian dola eta bihotzetik sentitu guzu. Zerrenda errepikatu eta eskerrak eman. Zerrenda errepikatu eta eskerrak. Zerrenda eta eskerrak. Eta horreon, askotan malkuk, bota arte, hortxe bat inarte ingurukin, disfrutatu, zuk sortu zuen esperientzio izoizu, barrutik sortu zuen. Zorionak. Zortzi txakren meditazioa, erra.